Tolosaldean, Helduarain Berastegi errekak Ibarrako herria zeharkatzen du. 1802 urtean sortua eta gaur egun 4.258 biztanle dituenak. 16. mendean eraikitako Bartolome Deunaren eliza herriaren bilakaeraren lekuko izan da. Eta hortan nagusiki, nekazal jarduerak izan du protagonismo nagusia. Baina dudarik gabe, Ibarran erreginen erregina Ibarrako piparra da. Ibartar nekazariak Euskal Herriko investigatzaileekin batera, urteak eman dituzte piparraren ezaugarriak hobetu eta egokitzapen arrakastatsua lortzeko. Estua, luxezka, zuzena eta zapore leunekua da Ibarrako piparra langostinoa. Guztiz elikagai osasuntsua. Gaurkoan, Tolosaldean, apetiton egitasmoaren eskutik, Ibarrara hurbildu gara bai. Oinez, bere etxetik paseotxoa emanez, Josemari txumitxatarrek piparrak erein eta jasotzen dituzten eremura iritsi da. Bertan Josean txumitxak harrera egin diolarik. Jarraitu eta ezagutu dezagun Ibarrako piparrak gure etxeetara iritsi bitarteko ematen dituen pausoak. Apetiton! Lagunok! Etorri eta asatu Tolosaldea! Aurrera!